eta Etiopiarako bidaia ekingo duzu. Oianak, basoak, landak eta desertuak igaroko dituzu. Noizbait behintzat, hainbat denboretan danbalak ibili ondoren, ohartu ginen zer ziren gezurraren ilunpeak, odol tanta bat bera ere ez. Sasi bazterrean jaioa, eta koskaka eten zuen amak bion arteko katea. Zahartzaroan begia ilundu zait, belarriak gogortu eta besoak luzatu. Eskuak zabalduaz dirua eskatu. Honela, bizitzeko modua dut aurkitu.